egunon COP 25etik gaur etorri gara ikustera nola enpresa batzuek hemen egin duten euren aurpegi garbiketa berdea edo greenwashing esaten dutena ingelesez. Bestea beste, holako ekitaldi bat antolatzea oso garestia izaten da. Aurten adibidez, 50 milioi euro behar izan ditu Espainiako gobernuak antolatzeko. Eta horretarako, ohikoa izaten dan bezala aldi berean, sustatzaileen bila joan da. Eta sustatzaile horietan topatu ditu IBEX 35-eko enpresa erraldoia handiak. Bestea beste, Espainian eta munduan zehar, Ego Amerikan adibidez, izugarri kutsatzen duten hainbat enpresa, Iberdrola eta Endesa, ez? Endesari esate baterako egosten zaizkio Espainiako berotegi gazen 110%. Bada, enpresa hauek hemen dauzkate panelak, antolatzen dituzte hitzaldiak, hartatzen dute hartara etortzen zaien jendea, eta pixka bat etorkizunerako dituzten asmo berdeak edo energia trantzizioa azaltzen dute. Horrek baina haserrea ere eragin du hainbat talde ekologisten artean eta aste honetan bertan hainbat ekintza egin dituzte greenwashing edo garbiketa berde hori salatuz. Bestea beste Extinction Rebellioneko hainbat kidek egin dituzte blokeoak eta hainbat bestelako ekintzak hemen eta atzo adibidez hainbat atxilotu izan ziren. Eta horrelaxe, ba bueno, segituko dugu elkarrekin harremanetan, bihar beste istorio bat. Bihar arte.